hogei urte luze dira, idazle Andoaindarraren ipuin gintza ibilbideari segida ematen dihardugunetik. Uzta oparoa jaso dugu hogei urteetan gainera. Urtean bataz beste 120 ipuin izan dira jaso ditugunak. Hogei urteetan beraz 2400 ipuin jaso ditugu. Eta guztia ez litzateke posible izango ikastetxeen, irakasleen, ikasleen, kultura departamentuaren, politikarien, familiaren, guzti-guztien implikazio hori gabe. Guztiok egiten dugu posible Martinen irudia bizirik mantentzen duen ipuin lehiaketa hau aurrera eramatean. Martinek berak bere bizitzako ipuina idatzi zuen, maitasunaz idatzi zuen, gerraz, herriaz, alegia berak bizi izandako abentura eta sentimendua.